Aldatu da teknologia, baina gero nerabe bat izatea gaur egun eroin da 20 urte, nik esango nuke ez da aldatu, baina ez ezamen eta ez beste inun. Baina, de hecho, nik esango nuke gaztentza liburu bat baino gehiago dauzkat, baina Jara eta Ezekiel bildumak, oindala asko idatzitako liburuak dira, telefono mobilak ez dira agertzen. Jaran azkenekoan uste dut. Bestetan ez, eta oraindik irakurtzen dituzte eta gustora irakurtzen dituzte. Horrek esan nahi dabana da, kontatzen baldin baduzu bereek identifikatzeko moduko istorioak emozioetatik, hor harrapatzea dituzu. Ni asko oinarritzen naiz, nik beraien adina naukanean ze irakurtzen naban, ez? Edo nolakoa zen nire bizitza. Zeintzuk zian nire ametsak, nire ilusioak, nire beldurrak, nire borrokak, ez? Asko itxen dut barrura begiratu gero kanpora ateratzeko. Hori batetik, eta bestetik pixkat ikusi zein da problematika edo ze gatazka egon aldian. Baina, ahaztu gabe fikzioa dela egiten nahi nezena. Esan edo, nik uste dut oso importantea dela gaur egun aldarrikatzea fikzioa, aldarrikatzea ipuina, aldarrikatzea istorioa, eta ez bakarrik balioak. Edo bestela, txertatzea istorioetan balioak. Baina, batzon badauka sentsazioa arriskua eta egon daitekela, eta arrisku hori da bakarrik idaztea istorioak balio batzuetan oinarrituta. Eta gustot hori arriskutsua dela. Ni beti saiatzen naiz idazten, batez ere gazteentzat, entretenimendutik. Gero, horren bitartez, fikzioaren bitartez, lortu albalima da baitere, hainbat balio eta hainbat mezu helaraztea, perfecto. Gaur egun haur eta nerabeak dianean, ni baldin badugu helduak dianean irakurtzea, hor txikitan ere bai zaletu behar dituzu plazerretik. Ez da baina izan esfortzu bat bakarrik. Saiatu behar hor ere bai, beraien gustoko irakurketak eskaintzen, ezta? Beraiek aukeratu dezatela. Eta horretarako, nik uste dut gizarte bezala, guztiok eman bida diogula haur eta gazte literaturari berez daukan balioa. Ardura azkenean da guztiena, ezta? Etxea, dana komunikabideak, erreferente dian pertsonak, musikarlokoak, aktoreak, sare sozialetan dabizenak, ez dakit, hau guztiak ere bai, gaztetxoek ikustia hauek ere irakurtzen dutela, ezta? Eta batzutan hori falta da. Nik uste dut onartu behar dugula, ja berez literatura ez dela masa fenomeno bat izango. Osea, beti izango da askoz minoritarioagoa, baina bidana da hori zaindu. Azkenean, musika asko zerrexagoa iristen da. Musika entzuteko ez duzu inolako ahaleginik egin behar. Musika dago gure inguruan, ez da? Liburu bat irakurtzeko konzentrazioa behar da, isiltasuna behar da, dedikazio bat, ez? Eta bizigera gizarte azeleratu baten. Pausa, ez da apenas existitzen. Fikzioa aldarrikatzen duenik. Eta kendu behar diogu bildurra entretenimendua hitzari ere bai. Beti ez dugu bilatu behar gai supersakonak. Osa, ez dakit, badirudi gaur egun liburu bat idazten dozunean, eman behar diozula liburu horri ikaragarrizko garrantzia, ez da, egongo bazina bezala benetan zehozen merezi dabana aurkezten, ez da. Horren atzean dagoela ez dakitek araretuzko ezagutza eta hausnarketa. Eta bai, bale, oso ondo, horrelako liburuak ere egotea, baina dana ez da hori izan behar. Niretzat oso importantea da literatura salbatzeko eta hizkuntza salbatzeko plazerretik ere idaztea. Eta plazerrerako, disfrutatzeko eta batzutan, gauza batzuk ahazteko.